etxe polit batean bizi nahi. Gure baserria zoo bat bezalakoa da. Gauza bakarra da gure behiak ez duela mu esaten. Ni ane naiz, Jonen emaztea, eta hemen oso gustora bizi gara. Gu ere, baina behiak oso araroa da. Ez du mu esaten. Zer egingo dugu ba? Ideiarik ez. Guazen gure txerriai galdetzera. Jakingo dute zer egin behar den. Kaixo, Kix. Kaixo, Kurri. Gure txerritokian zergatik ez dago txerri pintorik? Ez dakit, zergatik gure txerritokian ez dago txerri pintorik? Tximarratean denok garelako pintuak, edo ez. Kaixo, Bustantxo. Zer muturtxo? Zer gertatuko litzateken txerriek egan egin ezkero? Zer gertatuko litzateke txerriek egan egin ezkero galdetzen duzu? Irugiarra igo egingo litzatekela.
txantxau eguztion denaren, ez du egiten. Nun daude ardiak, beraiek lagunduko digute. Guazen aiokatzera, larrean aurkituko ditugu. Ardiek lagunduko digute, nire zalantzak ditut oso triste daude. Artzaina galdu dute, Txomin artzaintxoa. Arkumetxoak, hemen zaudete. Beionek ez aldumu egiten?
Kaixo denoi! Argi dago zein da behi honen arazoa. Triste dago, bakarrik, beldurtuta, dardarka. Zer egin dezakegu zu hobeto egoteko? Nik... Behi polita zara, benetan maitagarria. Ni batzutan ere triste egoten naiz, baina jendeak gauz politak esaten badidate abesten atzuten nahi. Hori oso ondo dago. Zure larrua ezin jabea da, eta izan ederra duzu. Zure egitura ikusi dudan onena da, batez ere sukalde eta bizkarrezura, eta zure begi maroek hain atsekinak dira. Bai, zein begi ederrak dituzu? Orain zure txanda da, behi Andrea. Egin zazu